Iñaki naiz, Amazonen ikastolako bizilaria eta kanpaina honetan pixka bat parte hartzeko eragile guzti zabaldu diogu. Orduan, hemen jarritako txapak eta blokak irakasleek hartu dituzte, sukaldeko ardudunak bai, orduan sukaldariek eta zerbitzari batzuk ere nolabait parte hartzen izango dira, eta gero 5. eta 6. mailako ikasleek lantxot egin nahi dute, azte honetan hartzen dituzten iritziekin eta gora berekin pixka lantxo bat egin nahi dute. Pasatzen da askotan banatzaileak edo ez da izan imprentakoak edo buruko materiala ustera datozen askotan kanpotara dira, etortze korrika batian eta azteia garrera, normalean bit izatea nintzatea zinen. Firmaki eta nun hemen da, ez da ino gara zorik, azkenean ez da elkarrezketa luzi izatea nolakoekin da, ez da ino. Gehien bat izate da, guraso batzuekin, igual narbat hemengo esplikazio materiako, ez badaketa euskaraz, pixka bat aldatzen zula, baina argibide motzak emateko ez da lezek gustatzen.